Sukarrak eraginda, sukarrak eraginda, mobiaren sukarrak eraginda. Erotzen ari naiz, burua galduta bosta sola zait, zu eta bihok batera. Maitasun eroa da gurea, maitasun eroa, maitasun beroa da gurea, maitasun beroa. Kiskaltzen ari naiz laztana, kiskaltzen ari naiz lazeratan mina batera. Maitasun eroa da gurea. Stop! I said stop! Gaur izan nire eguna. Beraz, shoa amaitu da. Bai, bukatu da. Sentitzen dut. Ez dut sentitzen.
Eta gainera gaur ez duzu esarrerarik ordaindu, ezta? Hala, basik etxera, bihar itzuliko naiz. Agian. Aio! Zer ez alduzu ulertu? The show is finished. It's cancelled. Bertan bera gelditu da? Zer ez aldaukazu etxerik ala? Aizue, ez duzu nahiko ni orain hemen nire pena kontatzen hastea, ezta? Ez baitut bat ere gogorik horretarako. Eta baietz dio, lotxagabea. Kontuz, Kontuz, ni hemen hitz egiten hasi ez gero nahizelako berela isiltzen den horietakoa, ez horixe. Seguru zaudete? Eta baietz dio oraindik ere. Seguru, seguru? Ok. Zuek nahi izan duzu, Samantha! Samantha! Daiquiri! Double! Now! Samantha, where are you? Wow! Samantha, that was so fast. Thank you so much, honey. Grazie mille. Gracias, guapa. Scary Basco. Ara, baten batek ulertu du, bai. Scary Basco, bai. Euskalduna naiz, the Basque Country. Ea ba, zer dakizuzueko Euskal Herriari buruz? Bilbao, the Guggenheim Museum, yeah, it's fantastic. Oh, San Sebastian, the best pinchos of the world. And I love pinchos, yeah. Tira, egeriz hor, pintxoek etak baino fama hobea eman diguten nazioartean. Hori egia da. Bai, asko aldatu hemen da Euskal Herria azkenen gorta hauetan. Hori diote. Nik ez dakit. Aspaldi joan nintzen bertatik. Baina bai, euskalduna naiz. Baserrian jaiotazin nintzen. Baina baserrian ez zegoen fantasierako lekurik. Hi, pello! Arrotza jasaldituk! Nobela ramoztu, pello! Esnatu! Eskerrak nire bezoran herriko dantzataldean sartu nintzen. Bai, han egirituenik lagunak! Kuadrilla, bai! Han ezagutunenik zer den desioa. Inigo. Baina Inigok neskalaguna zuen, jakina. Eta antxe jakin nuenik artista izan nahi nuela. Bai. Baina urtek aurrera egin zuten eta dantzataldeak jadanik eninduen asetzen. Hipillo, zer deko azkin aldin? Triste abil. Bai. Arrazoia zuen, ni neu ere nintzen jabetzen hasiera batean, baina laxe zen, zero deskonektatu da lehen bilen. Lagunak ezkontzen hasiak ziren, seme alabak izaten. Eta ni zero nazkatuta nengoen betiko solasaldietaz. Zea, neumek kaka berde indu, hoi normal alda. Zea, ente boltaten ilaxo eta Joseba banandu indiela. Nik uste tortarten gaina zoze ondala, bai, zoze onda, seuru. Hiltzen ari nintzen, bizirik hiltzen. Baina orduan, Beyoncé etorri zen ni erreskatatzera. Bai, benetan. Seriori naiz, Beyoncé etorri zen ni erreskatatzera. Begira, egun batean, zer gertatu zen? Hau ez dute dozen egunetan egiten, Zer gertatu zen egun batean? Dantzako entzegura joan nintzen. Eta ara iristerakoan, sorpresa, utxik zegoen lokala, bai, bakarrik nengoen. Wow, zea, hau ez inoiz gertau bain arte, ona etorri da, entxego gela osoa, netzako. Aprobetxatu inbarra auket, nolabait, bai, oi zeuru. All the single ladies, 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 all the single ladies. Now put your hands up. Now put your hands up.
eta batean, zaz! Hara, Beyoncé izan nahi duen baserritarra. Inigo zen. Izoztuta gelditu nintzen. Enien ez ere erantzun. Baina gaurtan bai. Gaurtan lotan nengoela esnatu eta argi ikusi nuen. Baserritik alde egin beharra nuen. Bai. Esnatu naiz, konturatu naiz, esnatu naiz, Pello, zabi katatzen ordu betan, isota, sagia ointxe bertan. Zoriontsu naiz, zoriontsu naiz. Zailena amari erabakerion berri ematea izan zen. Bai. Nola, baoala! Hemendik alde egiten baldin badek baserriko atea betirako itxita, izango dek betirako! Ama gaixoa, enuen agurtu ere egin. Egun hartan bertan maleta egin eta ona etorri nintzen Londresera duela ia 10 urte. Zero aztoratuta nenbilen, beldurtuta. Baina aspaldiko partez bizi-bizirik sentitzen nintzen. Hasierak ez dira bat ere errazak izaten. Tio, nolatan bururatuko zitaden egin mainlaren astea. Che, Peso, movete una docena de plato, movete. Sí, ya voy, que estoy terminando. Che, Peso, qué pena que no viniste ayer al boliche. Lo pasamos re lindo. Ya, ¿sabes qué pasa? Que estaba muy cansado, pero la próxima vez voy, seguro. Che, Peso, movete una docena de plato que tenemos la parrilla cena, movete. Que no me llamo Peso, que me llamo Pello, ¿entendido? Y ya estoy terminando. Che, Peso, tenés que venir a una clase de contemporáneo conmigo. Te va a encantar. Nati, ¿y ahora qué hago? Vos cerrá los ojos, sentí la música y disfrutá. Sí, disfrutá. Eta dantzan nengoen bitartean, lehendabiziko aldiz nire bizitzan barruko emozekin konektatzea lortu nuen. Bai? Enuen luzeran Paris, Argentinan. Badakizue, platera garbitzea ez da batere gomendiagarria artistentzako. The Pink Flamingo! Alegia, flamenko arrosa. Hello! Eta horrela iritsi nintzen lokal honetara. Hori bai, azira batean hor barraren atzean lanean eta maietan zerbitatzen aritzen nintzen. Hello lady, you good? Good. And you, how do you do? Ara, nik zu zautzen zaitut. Nun batxetik, ezagin hondi baina zautzen zaitut. Eta zu ez? Zuetetut ezautzen, baina gusta ingo nuke, Eta zuk, politxe, zene izu. Kaina bat, Guinness bat, masaje bat, zene izu. Masajea, harritzeko bat, deneko zabera eskatzea jazue, banekin. Bai, jende ondo zerbitzatzen jakitea gauza ondia da. Eta nik nire bezorak beti oso ondo zaindu izan ditut. Horrela ezaguturenik zer den Londresko gaua edo The Night's Life, bai. Begira, barraren atzean, 3 lagun egote ginen, Mike tabernako nagusia, Edward Londresen bizi den eta bertako den mutil bakarra, eta 3.
Eta aurrean, eszenatokia, the stage. Zenbat ordu emango nituenik bertara begira. Miss Whiteen dantza, wow, sensualak. Mat eta lukana irikien striptease, zirraragarriak. Eta gure supertomiren talentu, erraldoia. Ai, artista moduan dakidan guztianik hementxe, eszenatoki honetan ikasi dut. Eta, bai, barraren atzean lana egiten nuen bitartean, nik amesten jarraitzen nuen. Egunen baten artista ospetsua izango nintzela amesten. Musika. Ilargi betea gaua iritsi da, gaitasun gozea, asetzeko unea, izarako presternetazti, zu ikusterakoan ez dut zalantzarik. Hau da gaua, hau da festa, gure unea, iritsi da. Ukitu nazazu, zure gorputza nahi dut, nire azalean. Ukitu nazazu orain. Stop, please. Stop. Bai, etortu beharra dut. Oraindik garaietako ametsetan pentsatzen dudan aldiro emozionatu egiten naiz. Bai. Ai, ze inosentea zinen, peio. Eta zenbat ilusio zenuen. Hori bai, artista izateko bidean oraindik asko nuen ikasteko. Baina Londresko gauaren alde iluna hori bela ezagutu nuen, bai. Adikzioak, harreman arriskutsuak, bizi modu dekadentea. Bizitordea xelebre izaten da sarritan, badakizue, ezta? Eta gauza bat kontatuko dizuet. Drogen ondorioz igo nintzen eszenatokienetara lehendabiziko aldiz. Bai. Ostira gaua zen. The Pink Flamingo gaur bezala, jendez gainezka. Baina Supertomi, etzen ageri. Where the fuck sartuta da mutil hau? Lasai Mike, ni jongo naiz bere bila. Izan ere, ez dizu kontatu oraindik, baina bai, ordurako Supertomi eta biok lagunak baina zerbait gehiago ere baginen. Eta ja nintzen bera apartamentura, eta antxe zegoen, bai, baina zen gai ez hitz egiteko, ez da mugitzeko, kantatzeko zer esango dizuet. Zeharo pasata zegoen mutila. What the fucking merde guain? Lasai Mike, ni arduratuko naiz. Ai dio, errainet. Nik eta barkot, ez deratokira. Zea, bizio son, amestu izan duten momentua, oain txiritxikoa. Baina hola, zea, improvisatzen ezer prestau gabe, ez dakit ba. Pello, you've got 30 seconds. Errainet, Dios, eta gaina, kriston kakauria sartzen izatu bentxe bertan. Hau izin gut. Ai, Dios, zer doi, musika, entzuten aldet. A ver, Pello, take it easy, my friend. Take it easy, my friend. Zer dakizu iten. Hoixin zazu. Zaze bururatuko zaizu, ez da? Ala ez. Well, let's go. Walks further down the street with the people way down low. Ain't no sound but the sound of speed. Machine guns ready to go. Are you ready? Hey, are you ready for this? Are you hanging on the edge of your seat? Out of the doorway, the bullets rip to the sound of the beat. Yeah. Another one bites the dust. Another one bites the dust. And another one gone. And another one gone. Another one bites the dust. Yeah. Hey, we're gonna get you too. Another one bites the dust. Egiari zor, egun horretan jendeak desente gehiago animatzen zuen, Hemen bakarra ausartu da. Come on!
Hey! And another one gone, another one gone, another one bite the dust. Hey, gonna get them through, another one bite the dust. Shoot up. All right. Enitzen ausartu. Latxatu egin nintzen. Horrela gelditu nintzen. Lehendabiziko aldian. Gerora bai. Gerora ez dakitzen bat aldiz egin dudan show hau. Kontua aztuta dut. Zeinek esan martzidan. Haian kosta egingo zaizu sinestea, baina benetan esango dizuet. Munduko umerik lotxatiena nintzen ni. Ez begira nuna bilen gaur egun, eta zertan. Badakizue, bizitzak buelta asko ematen ditu. Eta azken fina zer da bizitza, ezta? Ba gure mugak gainditzea, gure beldurrei agur esatea edo kaixo esatea. Por cierto, ez dut bukatu striptizarekin. Jakizue, oraindik zaterik interesgarrena falta dela. Hori bai, aitortu behar dut oso jaioa naizela zerekin honetan, Urteak daramatzat, baina naiz oso fina. Zer nahi duzue, baserrikoa naiz, esan dizuet. Beste pertsona batzuk bai, beste pertsona batzuk sekulako doaia daukate. Zertaz aritzen zara parre egiten. Barkatu, aposto egingo nuke hemen orain barruko arropa erakutsi beharko bazenute, batek baino gehiago korrelakoak zituela. Beraz niri parrerik ez, mesedez. Pertsona batzuk bai, sekulako doaia daukate. Horrelako gauzak egiteko, estiloarekin, klase daukate. Eta, gauza bat, zuek ikusi duzuen noizbait horrela bapatean, batez ere emakumeek egin dute. Bapatean horrela mangazpitik zaz, sujetadore ateratzen, nola demontre egiten duzue, benetan. Milaldiz saiatu naiz, ez dut inoiz ere lortu. Ikusten duzue, hemen ere komerik, ontarako. Tira, engaizkire ez da, gaur. Uste dut. Barre bai, baina soizilik zaudete gaur. Zer gertatzen da? Ez didazu ez ere esan. Gustatu zaizu striptisa bai ala ez? Ara bakarrari gustatu zaizu hemen. Beste ez dizu sinesten. Bada ez bada berriz galdetuko dizuet. Gustatu zaizu striptisa bai ala bai? Hori asko zero beto dago. Azken finen garrantzitsuena esango dizuet, orain. Maik gure tabernako naguseria asko gustatu zitzaion striptisa. Eta badakizu zer? Horri esker, artista moduan lanean hasi nintzela de Pink Flamingo, bai! Yes! Itzaren. Eta orduan sortu zen. Helur! Eta orain bai nahi izan ez gero egin txalo lasai. Thank you so much! Grazie mille! Eskerri Basko! Aldaketa sakonen garaia izan zen orduko ura, bai. Por cierto, ikusten zapatak gorri doktore hauek, supertomiko paritu zizkidan. Bere gogokenak ziren, bai. Ba, gogoan dut, soineko bat jantzita kalera erten nintzen lehendabiziko eguna, bai. Eta jazten ari nintzen bitartean hor, izpila aurrean, 9 urteko ume bat ikusi nuen. Gona arroza bat zeraman jantzita, eta bere baserriko egoengelan zegoen ezkutatuta. Baina bizitan jondako osabaizerek aurkitu egin zuten umea, bai. Hauek barrez hasi ziren umea ikusterakoan, jakina. Baina umeak ez? Ui, lala. Baina umeak ez zuen barrerik egin. Eta urte asko pasabari izan ziren ume horrek berriz ere soineko bat edo gona bat jantzizun arte. Bai. Ai, gehiago txikia. Ahal izango banu denboraren makinan sartu eta baserriko gongela horretara bidaiatuko nuke. Bai. Eta badakizu zer egingo nuken bertan? Zurekin dantzatuko nuke
ezagutzen ez nauzun arren. Plazer handia litzateke, gure bihotza berriz ere, zapaltzeko beldurrik gabe, berriz ere, beldurrik gabe. Iehei, zurekin dantzatuko nuke. Rock and roll bat gau ilunean, zurekin gustora egingo nuke. Tan, tan. Wow. Zuek izan zarete zoriontsu noizbait? I repeat it again. Zuek izan zarete zoriontsu noizbait? Erdiari sinetsiko diot. Hola. Erdia, Besterik ez. Bari bai, oso zoriontsu izan nintzen gara hartan, bai. Artista moduan oso handia lortzen hasi nintzen. Gainera jende ugari etortzen gure showa ikustera eta bai, horrekin batera kritika bikainak eskuratzen hasi nintzen. Bai, eta garai beretsuan zen, Supertomiren apartamendura bizitzera joan nintzen. Bai, eta denbora mordoa pasatzen genuen elkarrekin. Bai, lanean ez ezik ere, bai, kanpoan. Sarritan, Primrose Hill parkera jaten ginen elkarrekin, bai. Ai, zenbat barre egiten genuen. Eta zenbat tontakeria esaten genizkion batak besteari. Hey, pello, pilla, potato tortilla. Ba nik zu no. Ederki pasatzen genuen elkarrekin, bai. Pasada bat zen, benetan, pasada bat. Behin baino gehiagotan pixka pasare egin ginen egia saren. Behin edo bitan bukau genuen pasabasaino egiak. Hey, pilla, potato tortilla! Nik paso egin nuen arte. Baiak berak ez, Supertomik berean jarraitu zuen egora gainezka egin zuen arte. Astera gaba zen, The Pink Flamingo jendez gainezka, baina where the fuck? Bai, lasai Mike, nire nez bere bila. Eta joan nintzen gure apartamentura. Eta antxe zegoen. Baina pasa egin zen. Bai, berare gure Amy maitearen modura neurritik pasa egin zen. Tonto arraioa. Oandik ez dut barkatu zure buruari egin zeniona. Ez dakizu. Ez dakizu oraindik zenbat botatzen zaituan faltan. Pilla. Patata tortilla. Ez behar horren ondorioz mundua gainera erori zitzaidan. Bai. Enuen gogorik ez zertarako. Indarrik ere ez. Nik atxeden luze hartu nahi nuen. Lozorroan sartu. Desagertu. Bai, desagertu. Londrestik alde egitea pentsatu nuen. Baina nora joango nintzen. Euskal Herrira? Baserrira? Baizera. Azkenen hemen gelditza erabaki nuen, bai. Hemen Londresen maite ninduten lagunak nituelako. Eta The Pink Flamingoko familiak inoiz baino hobeto zaindu ninduen. Nizu baiten mimoak. Eduarden besarkadak. Maikek prestatzen zizkidan taperrak. Eta Mat eta Luka nahi bikiek ematen zizkidaten masajeak.
hau eskutara. Horrela bada bizitza, hartuko dut beti den moduan. Horrela bada bizitza, beti aurrera egin beharko daldakorra naiz, agian buruarina, zurita beltza une berean. Keab zela airean, egan nabil gauean, dantza luze batean, mi eskatu zaizea, kea bezala, kea bezala, Eta orduan argi sentitu nuen, Londresen pozik bizitzen jarraitu nahi baldin banuen, nire benetako nortasunarekin bat egitea ezinbestekoa nuela. Bai. Baina nor nintzen ni? Nor da Peio? Nor da Elur? Eta non dago bataren eta bestaren arteko muga? Oui, bonjour Caroline, zer nahi duzu? Oh, Peio, viens avec nous ce soir, on va danser dans le parc. Baina Peio, Elur, zuek noiz ikasi duzu frantzez ezizketan? Musikak doai asko ditu, bai. Et moi, j'adore la chanson française. Quand il me prend dans ce bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Voyage, voyage, plus loin que la nuit et le jour. Voyage, voyage, tum, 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 tum. Je t'aime, oh oui, je t'aime. Moi non plus. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher avec moi? Voulez-vous coucher avec moi? Zertaz haren nintzen izketan. Bai, Caroline, dantza parkea egia barkatu ahaztu dut. Bai, egia, beti esaten nion bere proposamenei. Badakizue, artistok agenda bete-bete izaten dugu beti. Baina igande arratsaldea zen eta jainuen, The Pink Flamingo, bingo batez, eskerrak. Eta bai, aspertuta nengoen. Beraz, bingo batez baiet esan nion bere proposamenari. Eta joan ginen biak elkarrekin eskutik helduta Hyde Parkeraino. Eta ara iristerakoan, ara zer aurkituko? Bata diaboloarekin, beste batzuk hortartean malabarak egiten, lurrean eserita beste kuadrilla bat tantanak jotzen. Haze hippie kuadrilla. Caroline, je m'en vais. Mais non, arrête, Peio, arrête. Caroline, baina ez alduzu lertzen, hau ezan irregiroa, hauek hippie batzuk dira. Baina irakasle orduan hizketan hasi zen. Zatozte guztiok nire gana. Eta itxi zuen begiak. Sentitu zuen gorputza. Sentitu barruan duzuen ura. Bai, ura gara. Etengabe mugitzen ari den urkorrontea. Nabari duzue? Caroline, je m'en vais. Mais non, arrête, Peio, arrête. Zen astuna, arrête, Peio, arrête. Sentitu barruan duzuen ura. Urak ez du pentsatzen, eta beti aurrera doa. Itxasoruntz doan urkorrontea bezala bai, gerota azkarrago, gerota gertuago. Nabari duzu jada kresalaren usaina? Gerota azkarrago, gerota gertuago bai, eta bapatean, splash! Itxasoa gara bai, irakizuen begiak. Mediterraneo itxasoan dauden alga luze batzuk zarete. Posidonia luze der batzuk. Eta denak elkarrekin dantzan ari zarete, harmonia ederrean. Bai, eta Mediterraneo itxasotik Hyde Parkera gatoz berriz ere. Azken finean gauza bera garelako.
ura, urkorrontea, ibaia, itxasoa, algak, ezur eta haragi. Danok bat gara. We are one. Aiene, hippie bat naiz. Aiema, harima hippia duen baserritarra naiz. Zea, eta oin zasiko naiz. Zuaitzak besarkatzen, eta tofu, quinoa, humusa, talakok jaten. Dio. Babai, ia bizi osoan baserrian eman ondoren, Londreseraino etorri bari izan dut natura naizela sentitzeko. Celebra kontua, ezta? Eta por cierto, tofua barazkiekin, horrela, soja saltza pixka bat botata. Eta artista moduan zer berri, elur. Zer berri azkenengo urte hauetan. Hau, Jason. Oh, Jason. Ezagutunenan berela somatunen arriskua, bai. Danger. Knock, knock. Bai, nor da? Congratulations, elur. Gaurko saioa zoragarria izan da. Benetan, thank you. Scary bass, go. Pentsatu duzu noiz bait zuk idatziteko kantuak abestea? Bai, pentsatu izan dut, sarritan, baina talentu handia behar darretarako, ez da? Lasai maitea, nik lagunduko dizut. Aitortuko dut, hasiera batean niriken ligatu nahian zebilela pentsatu nuen. Baina baizera, serioari zen. Izan ere Jason musika ekoizlea da. Music producer, bai. Eta bere estudiora gonbidatzen ninduen egun batean. Hasteko ariketa arraz bat proposatuko dizut. Hartu ezagutzen duzun kantu baten melodia, eta aldatu bere hitzak. Eta saia zaitezta originala izaten. Hori oso erraza izango da niretzako. Badakizu, Euskalduna naiz, the Basque Country. Eta Euskal Herrian bertsolaritza daukagu. Eta zinitzen. Baina ez zitzaidan ezer bururatzen. Blokeatuta nengoen. Orduan, laguntza eskatu nien bilintxe txirrita eta maialenen harimei. Zer, ez aldituzu ezagutzen. Kostata, baina bai, azkenean iritsi zen inspirazioa. Hendaiatik Donostiara noa zurega no. Hendaiatik Donostia no. Uste nuena baino denbora gehiago pasa beharko dugu elkarrekin, maitea. Astean bi edo 3 egunetan hasi ginen elkartzen Jason eta biok. Beti bere estudioan. Eta ederki pasatzen genuen elkarrekin, bai. Pasada bat zen. Eta ez genuen alkoholaren beharrik horretarako, ez. Eta noski, horren beste denbora elkarrekin pasan doren, azkenean pasa egin zen, bai. Jason. Ederra izan zen gure artekoa. Ez zuen luza iraun ordea. Egun batean, Helur, we need to talk. Eta norbaitek hitz egin behar dugu esaten duzunean, gauza honik ez. Zer duzu, Jason? New Yorkera noa bizitzera. Zer? Nola? Zergatik? Lana eskaini didate bertan. Lana? Zeinek? Jennifer Lopezek. Jennifer Lopez? Y el anillo pa' cuando? Ta noiz zoaz? Ta seiz taitazbek bat ezten montre? Etzi noa. Etzi! Ezagutu nenan, sentitu nuena lehendabiziko nerretan, etzen kasualitatea izan.
danger! Bera irudikatu nuen, Chase New Yorken, ni Londresen, Atlantiko osoa gure artean, biok bananduta, urrutiegi. Eta horretan pentsatzen ari nitzela, etxera itzuli eta melodia bat bururatu zitzaidan, bai. Itzul zaitez nire gana, musukatu talaztandu nahi zaitut, maitasunez blai gau osoan, baina zuk nahi alduzu. Konturatzerako abesti osoa idatzen nuen, bai? Hitzak eta melodia. Lortu nuen! Nire lehendabiziko kantua idatzen nuen, bai! Urrengo egunean, biharamunean grabatu genuen, Chasonen estudioan, bera joan bezperan. Zer uste zuen? New Yorken alde egingo zuela horrela gu biok ez elkarrekin grabatu gabe estudioan? Paizera. Eta ordutik, maitasunez blai, beti kantatzen dut nire showan. Nik idatzetako lehendabiziko kantu izan delako. Beraz, musika. Zer moduz, non zaude, espaldian zure, airerik ez. Ni hondo, nanen orduan, zure utxunean, biarra. Galdera bat, nire buruan, faltan botatzen nauzu. Denbora aurrera, doan arren, zintzaitut aztu, itzul zaitez nire gana, ikatu talaztandu nezaitu, maitasunez blai gau osoan, gaiazuk nahi alduzu. Ezin hartu, elkarrekin, zaudelak jada, gure artekoa, bakarra zela sinetzita, baina oker nengoen gure amaitu zen, harain urruti zaude. Zergatik etzatuz etxera, berriz saia gaitezke, itzul zaitez nire gana, ikatu talaztandu nezaitu, maitasunez blai gau osoan, nahi alduzu. Itzul zaitez nire gana, musukatu talaztandu nezaitu, maitasunez blai gau osoan, baina zuk nahi alduzu. La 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 la, la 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 la. Oso pozik eta harro nago egindako bideakin. Oso kostatzen zaitu nahi iristia, bai. Baina azkenean lortu bet. Bai, lortu bet. Eta badakizu zer? Inoiz baino hobeto sentitzen nahi zelan ere azalen. Eta gauza handia da hori. Gauza derra da hori. Eta orduan zer galdetuko zu ez, da? Zatik naiz izan gai nire ohiko showarekin aurrera egiteko gaur. Zagertatu da gaur. Ai, demontre. Bizitza oso xelebra izaten da sarritan, bai. Eta batutan errealitateak fikzioa gainditu egiten du. Zui ere gertatuko zitzaizuen noizbait, ezta? Horrendik ezin da txinetxi gertatutakoa. Honea, lanean entorrenean izan da, bai. Kaletik nentorren. Iñigo?
Inigo nera bezalako amodio platonikoa, Londresen. Ai ama, eta ez eta gurtu. Lotxatuin naiz. Lotxatuin naiz ne burukin. Baina nola posible? Oaindik gaur egun. Pasaditu denak eta geho. Gainditu dituan beldur guztik, talare oaindik. Lotxauik naiz ne burukin. Ez da posible. Ez da posible. Nola ez lotxatuko ba. Zuek pentsa une batez ni hola agertzen izela nere baserrin. Edo nere herrin. Zer esango luke jendiak, Zer esango luke? Nik esango izuet? Ezerrez, jendek elidake ez zer esango. Baina begira zorrotzak? Eta AOPen egindako komentario guztik? Ez, eskerrik asko, ez ditut nahi netzako. Nahiot hemen, hiri gris, kaotiko eta anonimo honetan bizitzen jarraitu. Hemen gutxenez lasai bizi naizelako, eta ez daukatzertan alertan egon beharrik une oro. Baina tristea da, Oso tristea da, naizen bezalakoa naizelako, eta hala bizitzen jarraitu nahi ditelako, atzerrira legin behar izatia. Han leku bakar baten sentitzen ditzen seguru, bai. Zea, baserri aurreko mendi magalen hor, sastraka batzuen atzen, harri handi bat zeon. Oine leku sekretua zan. Han orduk eta orduk ematen ditun eseita baserreri behi da. Nire ordurik gogokoena atxalde juna barra izate zan, bai. Ordu nola, euskik aurrez aurre emate zielako. Askotan enun ia zer ikusten. Baina entzun bai, dena entzuten nun. Animalien hotxak, ostoen zarata, haizea. Eta behin baino gehiagotan, gure ama, nei deika. Pello, nuna bil! Guaina metxetan! Esnatu! Bai ama, lasai. Esnatu naiz. Bai, esnatu naiz. Peio naiz. Euskal Herritik datorren baserritarra. Baina elur ere banaiz. Eta ni ere naturaren antzera eraldatzen ari naiz etengabe. Ur, lur eta elur. Gizona naiz. Baita emakume ere. Batzutan biak batera, eta bestetan ez bat eta ez bestea. Animali ere banaiz, bai. Akerra naiz. Bai, adarrako kerrak dituen akerra naiz. Horixe naiz. Eta alaxe jarraituko dute torkizunean ere. Musika! Akerrak, adarrak, okerrak. Dituhu, akerrak, adarrak, okerrak ditu. Okerrak, adarrak, akerrak ditu. Okerrak ditu. Akerrak ditu. Just a sweet transvestite from
transsexual, trans Euskal Herria. Opa, eskerrik asko. Eskerrik asko. Benetan, mila esker. Eskerrik asko denoi etortzeagatik. Mila esker. Thank you so much. Grazie mille. Eskerrik asko. Eskerrik asko benetan. Nola itezu hainbeste soinu? Eskerrik asko bihotzez, benetan. Bai, bueno, ya está, indeu. Indeu, wow. Emanaldi bakoitza mundu bat da, bai. Eta laxe da, eta ni oso harrituta nago, ikuskizun bera, baina egun bakoitzean, leku bakoitzean, areto bakoitzean, zeharo ezberdina izaten da. Bizipena bentsat zeharo ezberdina izaten da. Eta gaurko ezan edo zein emanaldi. Gaur, Donostian, etxean, gaur eskerrak emateko egun ere bada. Bai. Zeinek esan behartzigun, horrela ibiliko ginela herri emanaldiak eskaintzen esnatu naiz kabaretarekin. Harrigarria da, nik oraindik, eta denbora daramagu, estreinaldia hasiera batean, formatu txikian, duela urtebete pasatxo izan zen, 2020ko urtarrilean, Donostiako poltsiko antzerkiaren jaialdian estreinatu genuen. Ordutik, pandemia bat bizi izan dugu, itxialdia ere bai, baina harrigarria da zenbat emanaldi eskaintzen nahi gean eta zenolako momentuan gainera gure bizitzan, ezta? Ni oraindik oso harrituta nago eta benetan gaur eskerrak emateko momentua da. Ni oso eskertuta nago bizitzarekin eta benetan ematen ari zaidan aukerarekin. Eta ederra da gainera, gaina kasu honetan nik sortu dut proiektu hau, baina bidelagun pilo bat izaten ari gea. Nik ja deitzen diot esnatu nahi zen familia, eta familia hori ere gero eta handiagoa da gainera, zorionez, eta gauza ederra da gainera hori horrela bizitzea eta horrela partekatzea denon artean, eta bai, eskerrak eman nahi dizkiet, jende askori batzuk aipatuko ditut. Hori, gauza ederra da netzako bentsat. Donostia kultura eta aipatu dut Donostiako poltsiko antzerkiko jaialdia. Beraiek izan ziren nolabait ere, lehendabiziko aukera eman zigutenak. Horren aurretik dagoeneko, Amankai Gaztañaga aipatzea ezinbestekoa da. Berak sekulako laguntza eskaini didalako, beren ere antzerkiko irakasle ere bada, eta laguntza eskatu nion proiektu honi forma emateko, martxan jartzeko, berak ez zuen bi aldiz pentsatu eta bere aholkularitza ezinbestekoa izan da gainera. Benetan historia honek forma hau hartu zezan, eta hori asko eskertzen diot. Gero dantzagunea, Errenteriako dantzagunea, eta Donostiako musika eta dantza eskola, beraiek lekua eskaini zidatelako, ordu pila pasa nituen entsegu gelan, forma ematen historia honi. Eta ordutik ere, esandakoa, ibilbide luzea egiten ari da esnatu naiz, hor Gipuzkoako Aldundiaren babesa ezinbestekoa izan da. Iaz Olatuak programara aurkeztu egunen gure proiektua, bereziki herri txikietan eman nahi genituelako emanaldiak, ulertuko duzu zergatik, ezta? Ikuskizun honetan oinarrituta, ilusio berezi egiten zigulako horrek, ezta? Herri txikietara iristea eta mezua bentsat bertan zabaltzea. Laguntza eskaini ziguten, horri esker hori emanaldi pilo bat eskaini ditugu udazken honetan, bereziki Gipuzkoako herri txikitan, eta proiektuak hazten jarraitzen du eta batean sorpresa,
olatuak programa horrek jarraipena izan du, luzatu egin dute, eta laguntza eskaini ziguten proiektua garatzen jarraitu ahal izateko olatuak plus iritsi zen, eta horri esker gaude gaur hemen, horri esker egin dugu emanaldi berezi hau, horri esker gaur estreinatu dugu Koldo Mitxelenaren webgunean, esnatu naiz kabaretaren sorkuntza prozesua. Bueno, hori ere izan da, proiektu adar askoko proiektua da, eta bai, nolabait ere kontatu nahi izan dugu, ez da nola izan den sorkuntza prozesu hori, ez da, barrutik ezagutzeko, ze askotan ikuskizunekin guk bakarrik emaitza ikusi dugu, ez da, baina, batzutan ere ederra da ikustea zenolako garapena izan duen ideia batek, ez da, ideia denetik taularatu arte, eta horretan oinarrituta hainbat bideo, podcast batzuk, gidoiak, jatorrizko gidoia, eta azken bertsioa jarri ditugu, eta, pentsatu nahi dugu hori ere, erabilgarria izango dela, horrelako gauzetan da bien jendarentzako, eta bai, eskerrak bihotzez Koldo Mitxelenako langile guztiei, bulegoko jendeari eta bereziki Ainarari. Ainara hortzau dela, baina mila esker benetan, zure laguntzagatik, zure babesagatik, eta benetan hainbeste zaintzeagatik lan eta proiektu hau. Hori ez da bat heroikoa benetan, eta bihotzez eskertzen dizut. Eta familia osoari esan bezala, esnatu nahi zen familia osoari. Gure emanaldietan, por cierto, elurretxea izeneko egitura ere sortu dugu esnatu naiz martxan jartzearekin batera, beraz, informazio gehiago nahi izanez gero, hurrengo emanaldiak nun diran, edo, ez dakit, maitasunez da kantu entzun nahi badezuen non-stop etxean, eta kantatu, edo. Begira, elurretxeak dagoeneko webgunea ere badu, elur.eus, bestela, jarri elurretxea Facebooken eta Instagramen, eta ere informazio pila aurkituko duzue, eta dagoeneko ohitura bihurtu dugu, emanaldien bukaeran selfie bat egin ohi dugu. Gustatzen zaigulako gure lagunarekin, familiarekin, azten nahi dan familiarekin hau guztia partekatzea, eta orduan, ondo iruditzen bazaizue, argazki bat egingo dugu. Beraz, argia piztu dezakezue, aretoko argia, bai. Ez dezuelatean nahi, jarri maskara pixka bagorago eta lasai. Uste da? Bai, gozen, 3, 2, 1, gora kabareta! Beste bat bazpare, 3, 2, 1! Eskerrik asko. Eta esan dizuet gaurko emanaldia gainera berezia zala. Bereze hasiera batean, gure asmoa bazan, solasaldi txiki bat eskaini izatea, jendarekin partekatzeko, ezta? Sorkuntzari buruzko edo ikuskizunari buruzko ideiak, iritziak, eta hori pandemiagatik ez da erreza izan, batzutan egin izan dugu, baina oso gutxitan, baina gaur emanaldi berezia dugu. Eta gaur, nolabait, ikuskizunaren ondoren, fikzioa den historiaren ondoren, nolabait hori errealidadera ekarri nahi genuen. Eta horregatik lagun bat gonbidatu dugu, gaur gurekin egotera pixka bat, ikuskizunean lantzen ditugun gaiei buruz hitz egiteko. Brian Altimasberez da bera, eta Brian, ongi etorri zaitez honea. Momentu bat, nik ere zuen baimenarekin. Babes neurriak beti, mesedez. Eta, Brian, eskerrik asko. Zuri? Eskerrik asko etortzeagatik. Momentu txiki bat, mesedez, itotzen ari naiz. Daikiri. Bai. Brian, zer moduz? Ondo? Bai. Ez dizu galdetuko zer iruditu zaizun ikuskizuna. Ez diet inorri galdetzen, ikusten lotxa ematen dit. Baina horri erreparatu beharrean ikuskizun honetan lantzen ditugun gai heldu nahi diegu, ezta? Nortasun horren arabera bizitzeko zailtasunak, Euskal Herrian, gure herrian. Hori berez, gai unibertsalare bada, baina guk kasu honetan genero kontuei, sexu joera ezberdinei erreparatu nahi diegu, ikuskizun honetan lantzen dugun gai hori buruz, eta horri buruz galderak egin nahi dizkizut. Hasteko, zer sentitzen duzu adibidez hau ikusterakoan, eta azaleratzerakoan gai hau, ezta? Euskal Herrian sortu eta hazi den pertsona bat, herri txiki batekoa, bere izarerekin bat egiteko zailtasunak dituela eta atzerrira alde egin behar izaten duela eta bere bizipenak nolakoak diren. Zuri horrek zer sentiarazten dizu hau ikusterakoan? Egia
egia zetela gertutik topatu olako kaso bat, ez? Baina egia da, gare batian beharrezko izan zala, ez? Pertsona askontzako. Tristia, ez alde batetik horren behar izatea, ez? Zuzaren bezala izateko, ez? Beste loko batea joan behar izatea eta bakarrik hastea bizitza, ez? Gaur egun zorionez, olako ikuskutzunak ditugu, ez? Gare batian zana ez da pentsatzen ere. Eta pixkanak usteet, gero eta gertuago torri dezakegula honea. Bai, ez da. Sinkuru bat. Bai, egiri zor eta, gai honi buruzko gogoeta egiten, eta ikuskizun honi ere forma baten nahi ginean, jabetze geha. Egiri zor eta duela 20 urte bizi genuen egoerari erreparatuz gero, gauza ederra da, urratsak ematen nahi geha. Benetako normaltasunaren aldeko urratsak ematen nahi geha Euskal Herrian, eta niri horrek asko pozten hau, arro sentiarazten hau ere, bizigean gizartean nolabait ere, ari galako urratsak ematen, baina aldi berean, oraindik bide luzea daukagu egiteko, benetako normaltasun horretara iristeko. Bide luzea daukagu. Bai, egia da guk askotan esateko, ez? Asko aurreratu deula eta ados edo, ontan lanean dauden pertsonak asko dirala, gero eta gehiago, baina aldi berean ere kontran daudenak ere ere gero eta gehiago daukate, ez? Orduan daola pixka porroka berrita marria. Bai. Gero gainera, kasu honetan LGBTI kolektibari erreparatuz gero, talde anitza da, handia da, oso ezberdina, unibertsio erraldoi horren barruan, errealitate oso ezberdinak ditugu. Ez da gauza bera gaur egun gehi izatea edo lesbiana izatea eta Euskal Herrian bizitzea, eta zorionez gauzak urratsak ematen ari dira, eta duela 30 urte jende asko kanpora alde egitezun, gaur egun zorionez hori ez da beharrezkoa dagoeneko, edo jende asko ez du aukerari egiten, ez da, hemen gelditzea erabakitzen du, eta gainera lasaitasun oso bizi du bere izaera, bere sexu joera, edo dana delakoa, baina egia dana da, oraindik unibertsio zabal horren barruan, segurazki trans komunitatea izango dela, duela gutxi arte behintzat, bisibilitate gutxien izan duen taldea. Hori da nere iritzia egia esan. Azteko jende askok, oraindik, bai, badakizkigu gauzak, baina jende askok, errealitatean, ez du ezagutzen pertsonalki trans bat, eta orduan, bai, entzuten ditugu, ikusten ditugu telebistan, edo irakurtzen dugu euren inguruan, baina gero ez ditugu ezagutzen, eta orduan, horren ondorioz, zalantza asko daude, gaizki ulertu asko daude, zuk pertsonalki kasu honetan nola bizi dezu hori? Egia da esatezuna, ez? Gero eta informazio gehiago dago, gehiago ikusgarritasun gehiago, baina egia da gehienetan oendikan umeak izateiala, ez? Ikusgarritasun hori jasatzen dutena. Mateu, helduak pixkat, ez? Aldi batea uste dola, eta ez dela realitate bat, ez? Baina gaur egun, alda pasa, baino gari batian zinezkoa zen, ez? Txikitan atatzea, eta badaudela pertsonak heldutan atatzeianak. Eta ez ezagutza kristona da. Demagozin paretan kontra jotzean, intsentzazia dakago askotan, ez? Dozen tramite egitea borroka bada. Legea beti eskoan egoki behar dizatiana, eta Mateo, legeak ase dola, ez? Demagozin legeakin jokatu behar dolako ez da moduan. Gogorrezatea askotan. Egia da, gizartea onarpena eta gerotan diagoa dela, eta ez jakintasun horrek eramaten du askotan ere jakin minara. Oire, onartu marta gerotan diagoa dela, eta respetu zere aldala gauza galdetu, eta asko galdetzen zerbait dela, ez? Kastoleta goaz, eta harrera oso zona da. Baina gehiak burokratikoki, ez? Edo dozen tramiteiteko hendikan gogorra izaten dela. Demagozien azalpenak eman behar izateana. Pero gainera, eta segurazki, oraindik ere Euskal Herrian, eta, alde batetik adibidez, eta azkeneko urtetan bereziki, eta naizen elkartak egin duen, eta, Krisaliz eta naizenek egin duten lanari esker, gero eta gehiago entzuten dugu, ez? Transexualitatearen inguruan, baina bereziki umeen kasuan. Eta zoragarria da, baina helduena esaten zenuen, oraindik ere bizile txikia du, eta jende askok ez ezagutza du esaten zenuen bezala. Eta erreferenteak falta zaizkigu. Gizarte osoari, baina bereziki trans pertsonei.
Ze askotan oso bakarrik sentitu zeate transizio hori egiterakoan, edo zuen nortasuna bizitzerakoan, ez da? Bai, da lehen esaten una, ez, azkenean, gare batian, gai bat zan ez ezaguna zana, gurasoen ezjakintasuna, beldurrak, ez, gauza askok, azkenean zaila egiten zitzaiguna ateratzea, ez, eta referente falta horrek ere, eramaten zuen, pentsatzea, niburutik jota nago, nola izango posible, zer da hau, ez, orduan, bai, txikitan nuen, referente pila sartzen nahi dia, ez, errixoago dakate, denet pixkatakigu gaiaz, ez, errixoa dakate txikitan ateatzea. Baina, ze gertatzea, 35 urteko pertsona batekin adiez, ez? Nola da posible nikoain transitu aitia, nola da posible hau pasatzea nahi gain, nola hartukote nire inguruko guztiek, lana lortukot, ez, beldurroi guztik zabaltzen dira, eta erreferente falta izugarria da. Orduan oso garrantzitsua da txikitatik erakustea, baina ere erakustea referente helduak. Orduan, bai, azkenean gertatzen zaigu, ez, heldutan ateatzean nahiko bakarrik ite duela transitoa. Zure kasu ere, hori izan zen, ez da? Zuk zer, 18 urte inguru edo izango zenituen transizio egiten hasi zinenean okerez da naiz, ez da? Bai, nirnanekoa naiz, herri txikia ere ez, baina azkenean, eta 18 urtekin erabaki nuen Bilbora jutia ikastea. Bueno, modu bat ere, pixkatik zabaltzeko ez, nire ingurua, jende desberdina zautzeko, eta hor pixkat hasi nintzen ikusten zintzan nire identitatea, ez pixkat ezautzen realitate desberdina zaudela, zola zertan kajoi hortan itxi beharrez, nintzala pertsona biharra baizik eta nire identitatea beste bazala, ez, eta etzala bazala garaia zizkutatzeko, ez, pixkat hori aurrera eramateko. Beraz, segurazki zure kasuan hori, helduaroan, edo, bueno, bentsat hori, ja, heldua zinenean, eta nahiko bakarrik egin zenuen segurazki prozesu hori, ez da? Bai, zeren azkenean eringuruan, bueno, baten bat igual kasualidadez topatzezula, ez, baina zure realidadean duk zure egunerokotasunean ez daude. Orduan, erreferenteak behar dituzunean gehiago da, zu benetan bilatu nahi dituzula, ez, sartzezea, bilatzen eta gaur egun zorionez internetak hau, ez, ba, YouTube oso kanaluna dara erreferente horietako, baina azkenean ere askondan estatu batuetako pertsona daude, ez? Esatez, jo, estatu batuan hori nire realitateetik oso urrun dago. Nola identifikatuko naiz nire pertsonaz, haien bizipenekin. Orduan behar ditugu hemengo referentea, zure egunerokotasunean egon daitezkenak eta zure bizitzeekin pixkat, ez, lotura izan ditzazkena. Brian, eta derrena da, duela gutxi gainera, bueno, eta klasekide batzuk gainera, ez da? Andoainen ikasten ari zinenean, ez da? Itzaran institutuan. Han, ikasle edo, bueno, bai, klasekide batzuk elkartu egintzatela eta elkarte bat sortu duzuela. Hori harrigarria da, loratuz lotu sortu duzue. Nola sortu da elkarte hau eta ze asmorekin? Bueno, goi mailetan ziklotan ez dago enpresa asignatura bat, ez, orduan elkarte, bueno, proiektu desberdina sortzea, enpresako dena delakoa. Nik klase baten neon, oso arginakan olako zerbait montatu nahi nula, ze azkenean ere bidea oso bakarrikin dut, eta ez nuen horretan jarraitu nahi. Eta beste klasean, beste kide bat, ideia antzeko bat izan zuen, ez, irakasleak pentsatu zu ideia hona izango zala, ideiak topatzea, ez, elkarrekin. Eta kasualidaz, nire lankide hori baita zen transpertsona bat, ez, eta izan zen oso zakitarrigarria, ez da egunero gertatzean zerbait, ez? Orduan izan zen como honetxoko zerbait. Zer bilatu behar izan, bapatean, zure realidadean hortxe zegoen aukera, ez da, horrela sortu zen. Eta ikaragarria izan zen, orduan hasieratik oso argi genukun biek, horrela eramango genuen proiektu bat izan zala, eta laguntza asko izan genula, ikaskideekin, irakaslegoekin ere, kriston laguntza izan deu, eta biek oso argi genekin, ez? Benetako beharra zegoela, beste pertsonei bidean laguntzeko, eta baita formakuntza emateko inguruko, ze beti esateko ez da bakarrik transpertsone horiekin lanitea baizik eta gizartea denen artean eraikitzen duen zerbait da, orduan denen formakuntza eta laguntza behar duen zerbait dela. Eta harrigarria da, duela gutxi aurkeztu duzu zuela elkartea gainera, loratuz lotu, eta harrigarriena hori da, oso gazteak zeatela, eta zuen ekimen horren ondorioz, elkarte bat sortu duzuela, eta horretan ari zatela. Lehendabiziko urratsak ematen oraindik ere, bai, baina asmo horrekin, ez da? Erreferentziak, jendeak erreferentziak izateko, trans pertsonek, gizarte osoak eta kolektiboko jende osoak, baina bereziki trans pertsona horiek, babesa izateko, bakarrik ez daudela sentitzeko, laguntza, baina laguntza osotasunean, ez da? Eskaini ahal izateko,
Bai, egia da, huendikan, pues, hasi berritan gaudela, ez, esan Bai. bezala, ez, urte bete gutxi horara daramagu, eta, bueno, jendea behar deula, ez, huendikan, laguntza, benetako laguntz osori eramateko, ez, azkenian bi pertsona gaude, bi hiru, ez, azkenian bakoitza bere lanakin, eta askotan, pues, denbora faltak ere horretara eramatzen zaitu, ez, pixkat alde batea ustia, ez, baina pixkanak asko azigea, eta etorkintzu batean, benetako bazakit laguntza oso bat eskentzia eta benetan lan baten bihurtzia, benetan referentea izatea. Harrigarria eta ederra, ezta? Oraindik jende askok ez dakigu, duela gutxi arte ez genekien edo ez dakigu, ezta? Baina loratuz lotu errealitatea da, adibidez, eta horrelako referentziak beharrezkoak ditugu, urratsak benetan emateko eta benetako normaltasuna izateko gure gizartean, eta horretan ari gea gu denon artean. Pentsatzen dut, bueno, gainera, oraindik ere beste minutu gutxi batzuk baditugu, ezta? Solasaldi moduan gainera, eta aprobetxatu zaina espazio txikian gaudela, ezta? Ez dugu bakarrik guk hitz egin nahi, baizik eta seguru naiz zuek ere galderaren bat izango duzuela, ikuskizunaren inguruan, lantzen dituen gaien inguruan, bereziki Brian kontatzen ari dan kontuetaz, kontu pertsonalak, elkartearena, seguru naiz buruan 1000 galdera izango dituzuela. Animatu nahi zaituztegu oso modu sinplean, baina besoa altxa eta luzatu galdera, eta horretarako gaude. Oraindik ere badaukagu denbora pixka bat, 10 minutu izango ditugu horretarako. Hastea kostatzen da, badakigu, baina seguru naiz galdera bat baino gehiago badaukazuela hor buruan. Eta ez lanik jarraituko dut, Kontuz, enaiz berala isiltzen den horietakoa, Erak isilik hemen. Bueno, lotxa ere pixat beti gotea. Lotxa zer den badakigu, hori ere ez dugu kasualidadez sartu ikuskizunean. Horri buruz ere galdetu nahi nizun gainera, Brian. Azkenean zuk, zure bizitzan eta zure nortasunagatik, ezta? Ez da, oso ausartez, esan dezu, transizioa egin dezu, Euskal Herrian etxean gelditzea erabaki duzu gainera, eta gainera zer, eta jarrera aktiboa izan, eta lagun batzuekin, eta elkarte bat sortu, eta bar. Oraindik badago lotxarik zure barruan, nabari duzu tarteka, ala nolabait ere gainditu duzu lotxari eta kontrakoa, eta arro zaude, benetan zeran hortaz, eta egiten ari zen ibilbideaz. Bueno, nik uste egoerak ere depende, ez? Badela momentu batzuk, igual, zakizuna, ezakit lotxa, beldurra, zaudenean inguratuta pertsona batzutaz pentsatzen dena soziala gizonezko bat, punto, jazta, ez? Horrek gauza asko izkutatzen ditu, ez? Eta da, askotan sentsazio hori de gizurretan nabil, ikusten malimaude besteek, ez? Ez naizela, benetako gizon hori, nola jardungo duten, ez? Orduan beldur horiek sartzez ezkizu buruan, ez? Egia da, pues, gutxinaka hori gesten duala, ez? Eta arroz intzitzezela, ez? Eta gehienekoak jakiten dutela, ez? Eta zu horrek ere sentierazte zaitu, pues, erosogo. Baina beldur hori pixkat, ez? Uste ez dala inoiz jongo dan beldurra bat, ez? Pixkat hor gelditzen abeti, azkenean. Lotxa baino gehiago, ez? Beldur pixkat hori gelditzea dela. Benetan onartua ez izateren beldurra dela uste duzu, horren atzean dagoena, edo? Onartua baino gehiago nik uste besteen jarrera nola izangoan, ez? Ez bakarrik onartua baizik eta nola eragingo duten, ez? Porque bendikan, bueno, badaude zoritxarrez, badaude nahiko transfoboak, ez? Eta beldurroi beti dago. Bai, eta ez dugu ahaztu behar, bueno, zorionez, Euskal Herrian, gure gizartea nahiko zibikoa dela zentzu horretan, eta lasai asko bizi gaitezkela, baina hemen ere gertatzen direla horrelakoak, eta hemendik kanpo ez dugu urruti egira ere joan behar, badakigu denek ezagutzen ditugu horrelako kasuak, ezta? Bai, eta benetan alkohola da honian erdian ez, askotan burua jote zaigu eta nola jardungo duen ezakizu, beldur hori beti dago. Bai, galderak, komentarioak mesedez. Oantxe duzu etartea, seguru naiz buruan daukazela baten bat. Utziko diogu momentu bat. Gero badak ikusten gertatzen da. Bat hasiko da, eta gero denak hasik ezaten, ni, eta gero esango izaten, ez dago denborari, venga, eskerrik asko, Iñaki! Brian entzako galdera, bai. Nei, egia esan gaia oso urrun sentitzet, egia esan, ez dakit, sentsazioa da, nolait urrun sentitzen dudala, ez? Eta askotan, gairako gerturatzea izaten da,
oaintxe egin deuna, ez? Zailtasunak eta nolabait prozesuak dakarzkin arazo horien ingurukoak, ez? Nik jakin nahiko nuke, bizitu duzun prozesu hortan, zein izan da zuretzako sorpresei politena, atseginena, espero etzen nuen ura, indarrak eman dizkizuna, aurrera iteko, ez? Nolabait, alderdi positibo edo ote da hon. Eta baldin dago zein izan da, Bai, badaude eta asko gainea, ez? Izan zen nahiko harrigarria herriaren joera eta jarrera, ez? Izan zen benetako sorpresa oso handia. Beti dago, kontra zakit, por ir de guaix, o zakit du nahitu, ez? Denak baino egia sorpresa oso handia izan zala. Jendeaz nuna ez da zautzen ere, ez etorri zitzaitela hitzaitea eta esatea jo barkatu, zerbait behar dazu, ez? Hemen nago, nera ama, da zakizer, laguntza behar mazu, ez? Herriaren babes hori, ez? Esatea jode herria daki, bai egean ere bizitza publikoa bihurtu da, ez? Batian denek ezatzen hauti, baina babes hori sentitzea, ez? Eta esatea, jodez nago bakarri zentzu hortan. Egia, demagozien, ez? Borroka hori, baino onarpena bazeola. Ez jakintasuna baita, baino jakin mina ere. Horren oso politia izan zen, oso. Eta denen babesa izatea ia esan. Hontan mintzat aurrera tindegu. Bai. Galdera gehiago, komentario gehiago. Pentsatu, oraindik ere 5 minutu edo ditu, nahi izan ezkero. Egia esan eta aipatu duzun horri lotuta, eta kasu honetan ez natu nahi zeri buruz hitz egingo dute, baina, claro, gai hau lantzerakoan ikuskizun batean, alde batetik, badakigu, ez da erresa, eta kontatzen dugun historia ere, badu bere alde gogorra, dramatikoa, eta peiok eta elurrek badituzte bere zauriak, baina guk ere beste alde hori, beste alde distiratsu hori, erakutsi nahi genuen. Ez zenun bakarrik drama bat egin nahi, badakigu ez dela erresa, ja, baina pertsona guztiek momentu oso ezberdinak bizi izaten ditugu. Eta gainera, nik kasu honetan nire ezagutzan eta oinarritu naiz, nik azkenek urtetan transpertsona batzuk ezagutu ditut gertutik, eta ikusi dutena gainera izan da, askotan, sekulako, pertsona oso distiratsuak dirala, sekulako alaitasuna dutela, eta gainera sortzailea partak zatela, nik flipau indet eta erreferentza pilo bat izan ditut, eta nolabait ere alde hori ere erakutsi nahi nuen ikuskizun honetan. Eta aldea drama bakarrik izan. Bai, hori ezagutzen dugu, badakigu historio askok, kasu honetan generari buruzari hitz egiten edo nortasunari buruz. Beste gai batzuetan gauza bera. Baina bizitza hori baino osoago ere izaten da, ezta? Eta hori ere erreparatu nahi genion, orduan, horregatik ere sartu ditugu momentu horiek ikuskizunean. Bai, holako gauzak ere garrantzitsua dira, ikustia ez dala bakarri tristura, ez? Edo gauza txarra baizik eta bere gauza onak eta polita badiala. Azkenean garrantzitsua zure identitatea jorratzea eta aurkeztea, ez? Horrek zoriontasunak hartzi zula, dudi gabe. Bai. Eta ari gehala, ezta? Gizarte moden ere urratsak ematen eta esan dezuna, zure herrian eta batean ikustea, ez? Ezagutzen ezazun jendea. Etortzea babesa eskaintzea, hori baino gauza ederragorik, zaila, ezta? Gutxi egongo dira. Beste galderaren bat, beste komentarioren bat egiteko momentua ere edo aukera bandik badaukagu, ukate horretik. Nerak hemen isili gelditu geha, ezta? Mugitu ere ez. Mugitzen du, aipatu digute gai honek barruan gauza asko mugitzen ditula, ezta? Naiz eta jende askorentzako, Iñaki aipatzen zenuna zuzeuk ere, ezta? Ikuskizuna bere martxan jarri baldin badegu izan da, jende askok ez daukalako erreferentziarik, jende askok ez durako ezagutza handirik, askotan interes handirik ere ez, gai hauen inguruan. Eta hori nahi genuen, gutxienez gaia taularatu, gaia ekarri, eta jendeak pentsatu dezala pixka bat, ezta? Interesaz daola emateu askotan baino, gero ikustute eta astegiala pixka buruai jotzen. Bai. Eta azken finean, esan dakoa, kasu honetan ari geha hitz egiten, norberen nortasunari buruz, sexu joera ezberdinen inguruan, baina azkenean askotan gai ezberdinen inguruan ere denek ditugu beldur horiek, ezta? Onartuko ez gaituzten beldur hori, edo benetan gure nortasunarekin bat egiteko zailtasun horiek, ezta? Eta hori gainera unibertsala da, hori ez da Euskal Herriko kontua bakarrik, orduan, nik uste horregatik ere jende asko gero ikuskizuna ikustelakoan edo askoz ere gehiago gainera lehen pertsonan kontatzen dezunean errealitatearen historio bat, jende asko gelditzen dela hobete hortz eta beretan nola ez dugu empatizatuko gai honekin, ezta?
Bueno, ni naiz oso objektiboa egia esan, baina nola ez dugu empatizatuko horrelako gauza batekin. Horixe gure asmoa, pixkanaka, bueno, lehen esan dakoa, benetako normaltasunera iristea gure gizartean, oraindik ere beharrezkoa dalako. Zerbait aipatu nahi duzu, zerbait nabarmendu nahi duzu bukatu gainera nago, zaila bukatzeko puntuan gea? Ez, bakarrik, pozten naizela ez olako gauzak egiteaz, eta nik uste pixkanaka lortuko deula eta lortzen gaudela. Así que, eskerrik asko, animatu zaitezen honi buruz gehiago jakitea ez, eta gai guztien artean, noski. Eta referentzia gogoan izan, loratuz lotu elkartea. Informazioa, basaretan... Bai, Instagram atope. Bai, ikusi dugu, Instagramen topera zabiltzatela. Eta gainera, sekulako iluserekin ikusten zaituztegu, ez da, urratsak ematen, gero eta, saretan, elkarrizetak gero eta gehiago, urratsak emanaian elkarte bezala ere. Bai, laguntza asko izan dugu eta hori eskertzekoa da, ia esan, oso pozik gaude, urtebeten nolako aukerak izan ditugun eta nolako aukerak eskaini dizkiguten, ez? Ze bidea hain denbora gutxian, eta benetan ikustea, ez? Gizartia benetan aurrea dijoala, eta benetan nahi dutela, ez? Nahia badola, orduan pozik gaude horrekin. Aurrera, denok elkarrekin. Brian, mila esker, zurekin bat egiteagatik. Eskerrik asko zui ere, hona etortzeagatik gaur, eta segi gozatzen eta segi zabaltzen. Mezua aldezuen horrian mesedez, zale? Mila esker denoi, eskerrik asko, bihotiotek. Eskerrik asko, ondo segi, goraka dareta! Kestan ederra. Bai, eta superondo esplikatu duzu, eta hori zen ere, no? Egozen gauzetarako. Hau gainera,